Alderdiek, sindikatuek, ikasle erakundeek eta milaka herritarrek omendu dituzte astearte honetan Martxoak 3ko sarraskiko biktimak. Gertakarien 50. urteurrenean, Euskal Alderdi politikoek Espainiako poliziak erail eta zauritutako langileak gogoratu eta Estatu Espainiarrak erantzukizuna errekonozitzeko exigitu dute. Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak dokumentuak desklasifikatzeko ere eskatu du. Espainiako gobernuak bestalde, poliziak izandako neurriz kanpoko jokabidea deitoratu du. Osakidetzako txertoetan aurkitutako intzidentziaren ondoren egindako txostenak ondorioztatu du txertaketa prozesuaren hainbat fasetan egon zirela akatsak. Tartean, plangintzan, estokaren kontrolean eta dosiak eman aurreko egiaztapenean hutsegiteak izan direla baieztatu du. Bost mila eta 600 enplegu errekuperatu dira Hego Euskal Herrian otsailean, urtarrilean galdutako ia 15.000-aren herena zuten. Langabe kopuruari dagokionez bestalde, pasaden urte amaierako egoerara itzuli da, urtarrilean 837 gehiago erregistratu ostean, otsailean 873 gutxiago antzeman baitituzte. Lurraldei erreparatuz gero, Bizkaian egin du gehien behera langabe kopuruak, 745 gutxiago baitaude bertan, generoari dagokionez berriz, gizonezkoen artean errekuperatu dute enplegu gehiago. Gabon guztioi eta ongi etorri Martxoaren 3ko albistegira. Urteurren borobila da gaurko Euskal Herria eta batez ere Gasteiz orbaindu zuen gertakari bati dagokionez. Izan ere, 50 urte igaro dira jada 1976ko Martxoaren 3 hartan, greba orokorraren kontestuan, Espainiako polizia San Francisco elizan sartu eta bertan zuden langileen aurka kargatu zuenetik. Alderdiek, sindikatuek eta milaka herritarrek omendu dituzte astearte honetan biktimak. Ekitaldi horietan izan da Maite de Felipe. Hainbat ekimen izan dira Gasteizen astearte goiz honetan, Martxoak 3aren urteurrena dela eta GKSek eta IKAMak mobilizazio jendetsuak egin dituzte, eta alderdi politikoak monolitora hurbildu dira lore eskaintza egitera. Martxoaren 3ko sarraskitik 50 urte bete dira astearte honetan. 1976ko egun hartan, Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituen. Astearte goizean zehar, memorialera hurbildu dira alderdi politikoak eta hainbat sindikatu. Hoien artean EH Bildu, Comisiones Obreras, UGT, PSE, EAJ, Podemos eta EQUO. Eusko Jaurlaritzatik, Imanol Pradales lehendakaria, Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubideen sailburuarekin batera hurbildu da monolitoan lore eskaintza egitera. Biktimentzat egia, justizia eta erreparazioa eskatu ditu. Era berean Aitor Esteban EAJko Euskadi Burubatzarreko presidenteak Espainiako gobernuak sekretupeko agiri hoien deskalifikazio osoa eskatu du. EH Bilduk bere aldetik ekitaldi nagusia egin du Zuberoa plazan. Bertan Rocio Bitero bozeramaileak eta Arnaldo Otegi idazkari nagusiak hartu dute hitza. Esker anitz memoria mantendu dezutenei. 50 urte hauetan. Eta nire lehen agurra eta sentitua eta berezitua hildako sendientza da. Mila esker mantendu izandako duintasunagatik. Mila esker gaur gurekin hemen egoteagatik. Mila esker oraindik orain hemen gurekin egoteagatik. Bestalde IKAMak eta GKSek mobilizazio jendetsuak egin dituzte eguerdi aldera. Milaka ikasle batu dira hoietara, izan ere greba eguna izan dute gaur. Bi manifestazioak lasaitasun osoz egin dituzte. Presentzia poliziala handia izan da goiz guztian zehar. Hainbat eta hainbat ertzain egon dira hirian barrena, baita haien helikopteroa ere. Eta Martxoaren 3aren atarian, Martxoak 3 elkarteko kide batzurekin hitz egiteko aukera izan zuen Amaikak. Gertakaria medioetan nola islatu zuten aztertzen duen erakusketa jarri du izan ere martxan elkarteak. Hona hemen erreportajearen zati bat. Osorik ikusteko aukera duzue gure webgunean.
Komunikazioa eta memoria erakusketa martxan jarri du Martxoak 3 elkarteak. Horretan, garai hartan argitaratutako Euskal Herriko prentsa, nazioarteko prentsa, Espainiako estatukoa eta boteretik at zeuden argitalpenak batu dituzte. Orduan, narratiba, testuinguru horretan, non bazirudien Ariel Navarroren gobernuan nahi zuela irekira politiko prozesu bat irekin, diktadura ez zegoen guztizila, demokrazia ez zegoen horren jaiota, hor transizio horretan eman ziren gertakezin hauek, sarraski hau eman zen. Orduan hor ikusten dena hori alako borroka bat, komunikabide gehienetan, bertsioa zen, Gasteiz eta Arabar bezalako herrialde baketsu honetan ezen inoiz ezer gertatzen. Eta bapatean, etorri da hau, nola bereik ikusten zuten, hau zela nolabait kanpotik etorritako asaldatzaile edo agitadores profesionales zuten beraiek, lotura alako iluna paranoikoak edo konspiranoikoak, apaizfoi komunistak, eta horiek ziren nolabait borroka sindikal horren sustatzaile, irabiltzaileak eta hori zen narratiba nagusiak. Gero, egia da, baziren beste komunike apur batzuk, Euskal Herrian konkretuki, euskaraz kaleratzen zen zeruko argia, edo punto hila de Euskal Herria, orduan kaleratu zen lehen da biziko zenbakia, justu 1998ko martxoan, horiek nolabait narratibartatik alden begin ziren eta oso derrokatuta zeuden nolabait langinen narratibarekin. Espainiako estatuari dagokionez egia da baita ere, garai hortan, 1975 amaieran, 96an, hasi zirela kaleratzen bezalako edizkariak, Cuadernos para el diálogo, Cambio 16, Posible, Doblón, eta horietan berriz beste narratiba bat kaleratzen zen, azaldu zen, askoz ere kritikoagoa izan zena Ariel de Navarro gobernuaren narratibarekiko. Borroka hori egon zen nagusiki, gehienetan zer zen, ari gehiago, telebistan, erratian, nagusitu zen narratiba bezala zen hori. Hau da, kanpotik etorretako nolabaiteko iraultza bat, eta hemen behar dena da nolabait bizkarrenetu bat egitea. Eta bidan zuzen ere, gero, Fraga Iribarnek berak ere, esan zuen, hemen nolabait ere, espero dezagun, Gasteizen gertatutako tragedia, lasgarri hori, etorkizenari begira nolabait eredu bat egin, eta berriro ere ez dupikatzen. Orduan, oso interesgarria da, ikuste hori nola eman zen hemen, eta kanpoan berriz, hori nolabait prentsari dagokion, gero, zeuden bezalako argitalpenak boteretik at zeudenak, prentsa klandestinoa, eskerroko alderdi politikoetako aldizkariak, sozialista, Mundo Obrero, Servir al Pueblo, eta horietan berriz, nahiendu zen narratiba erabat ezberdina zen. Muskizko EH Bilduk airean bentzeno mailaren piku altua erregistratu dutela salatu du astelehen honetan, eta eguzki talde ekologistak Guillermo Herrero Eusko Jaurlaritzako Osasun Publikoko zuzendariaren dimisioa eskatu du. Eguzki talde ekologistak Guillermo Herrero Eusko Jaurlaritzako Osasun Publikoko zuzendariaren dimisioa eskatu du joan den otsailaren 26an Petronorren instalazioetan gertatutako intzidentziaren ondorioz izan zen bentzeno isuriaren kudeaketa dela eta. Otsailaren 27an Eusko Jaurlaritzako ingurumen segurtasun eta osasun sailak bertan bera utzi zituen isuriaren ondoren ezarritako prebentzio neurriak airean atzemandako balioak ohiko mailetara itzuli zirela argudiatuta. Hala ere, Muskizko EH Bilduk adierazi du bentzeno mailaren piku altua erregistratu dutela astelehen honetan eta herritarrek usaintzarra nabaritu dutela. Petronorrek bere aldetik garbiketa eta mantentze lanei egotzi die usainaren jatorria. Eguzkiren esanetan kezkagarria da airearen kontrolerako eta alerta goiztiarrerako sistema egokirik ez egotea. Talde ekologistak salatu du etekin ekonomikoetan oinarritutako industria eredua nagusitu dela,
pertsonen osasuna lehenetzi beharrean. Era berean, Euskal Autonomia Erkidegoan industria kutsatzaile ugari dagoela eta horrek berekin arriskuak dakartzala ohartarazi du. Horren harira, Eguzkik herritarren osasuna eta ingurumena bermatzeko neurriak eskatu ditu, baita erantzukizunak argitzea ere, bai enpresaren aldetik, bai administrazioaren aldetik. Ondorioz, osasun publikoko zuzendariaren kargugabetzea exigitu dute eta kutsatzeko gaitasun ertaina edo handia duten enpresentzat kontrol eta gardentasun sistema zorrotzagoak ezartzea galdegin dute. Eusko Jaurlaritzak dermatosi nodularraren aurkako txertaketa zabaltzea eskatu dio Espainiako nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioari Aragoin azaldutako azken kasuaren harira. Eusko Jaurlaritzak dermatosi nodularraren aurkako txertaketa zabaltzea eskatu dio Espainiako nekazaritza, arrantza eta elikadura ministerioari Aragoin kasu berri bat agertu ondoren. Elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailak Euskal Autonomia Erkidego osoa lehen txertaketa eremuan sartzea eskatu du Arabako eta Bizkaiko lurraldeak barne. Hala, 80.000 dosi eskatu ditu bertako behi haziendaren babesa bermatzeko eta horrekin batera hilketa sanitarioari lotutako neurriak malgutzea besteak beste. Jaurlaritzak gutun bidez helarazi dio eskaera saileko ministroari Aragoiko foku berriaren hurbiltasunak eragiten duen zaurgarritasun egoera eta eguneratutako irizpide epidemiologikoetan oinarritutako erantzun koordinatua emateko beharra azpimarratuz. Otsailaren 27ko azken fokua Huescan izan zen Euskal hiriburuetatik 210 kilometrora. Aurretik Katalunian baieztatutako kasuak erakusten du Euskal Autonomia Erkidegora dagoen distantzia pixkanaka murrizten ari dela eta hortaz arriskua objetiboki handitzen ari dela. Hala ere, Jaurlaritzak abeltzaintza sektoreari lasaitasun mezua helarazi nahi izan dio, adieraziz bere interesak irmotasunez defendatzen jarraituko duela eta beharrezkoak diren neurri guztiak hartuko dituela animalien osasuna, ustiategien bidegarritasun ekonomikoa eta Euskadiko landa ingurunearen etorkizuna babesteko. Lab eta Steilasek akordioa sinatu dute haurreskolak partzuergoko langileentzat. Elak erabakia deitoratu du, nahikoa ez dela argudiatuz. Lab eta Steilas sindikatuek haurreskolak partzuergoan plantillak esleitzeko irizpideen akordioa sinatu dute astelehen honetan. Bi sindikatuek sinatutako hitzarmenaren helburua hezkuntza zerbitzuaren kalitatean aurrera urratsa ematea eta aurre hezitzaileen lan-zamak arintzea da. Akordioak 0-3 zikloan hobekuntzak jasotzen ditu, besteak beste ratioen murrizketa eta baliabide pertsonal gehigarriak izatea. Izan ere, zentroen beharren arabera langile gehiago jartzeko aukera aurreikusi dute, prestakuntza eta koordinaziorako denbora indartuz eta haurreskolen autonomia handituz. Bestalde, ordezkapenaren estaldura hobetzea eta baliabideak doitzea planteatu dute, baita 180 kontratu berri sortzea ere, estrukturalak bihurtzeko asmoz. Labek azpimarratu du neurri horiek beharrezkoak direla matrikulazioaren igoerari erantzuteko eta 0-3 zikloa indartzeko. Hala ere, ELA sindikatuak gogor kritikatu du sinatutako akordioa eta hitzarmenak eros ahalmenaren galera ekarriko duela eta edukiak eskasak direla deitoratu du. Erretiroa aurreratzeko aukerarik ez izatea eta greben bidez lortutako indarra baliatu ez izan ere kritikatu dute. Gainera esan dute ez dela akordio ona langileentzat eta etorkizuneko negoziazioetan hobekuntzak lortzeko lanean ari direla. Martxoaren 8 atarian gaude, Euskal Herriko mugimendu feministak mobilizaziorako dei zabala egin du datorren iganderako, eta manifestazio hauei buruz eta feminismoarekin loturiko beste hainbat konturin inguruan sakontzeko, daukagu gaurkoan gurekin Helene Lopetegi, Euskal Herriko mugimendu feministako kidea. Guardion. Kaixo, guardion. Esker, gonbidapena onartu izanagatik. Pasaden ostegunean egintzen duten aurtengo martxoaren 8 deialdi ofiziala, konta iguzu zer nolako izango den aurtengo plangintza? Bai, egia esan ez da askorik aldatu plangintza aurreko urtei dagokienean.
Eta, hiriburuetan mobilizazioak egingo dira, eguardian, hiriburu batzuetan 12etan, 12:30 besteren baten, eta Baionan 11etan, kartela hortxe duzue ikusteko. Eta, gainontzeko herri eta Euskal Herriko txoko ezberdinetan ere, hainbat mobilizazio eta egitarau daude dituta, eta orduan, gainera igandea izanik, ez, beti izaten dugu zalantza, igandea egun ona den edo ez, baina ikusiko dugu zer ateratzen den. Aurten aukeratu duzuen leloa, beste mundu bat feminismotik da, zergatik aukeratu duzue esaldi hau oraingoan? Bai, egia zaila izaten dela urtero leloa proposen bat aukeratzea, izan ere, asanblada bakoitzean atera diren ideia eta proposamen ezberdinetatik egin barri izaten da, halako nahasketa bat, edo, behintzat gure ustez egokiena dena aukeratu, eta, ikusten genuen ez, egun bizitzen gerala mundu mailan kontestu batean, sistemak inoiz baino gehiago kolpatzen duen, eta azken aldian ere, bai ikusezakegu izan eskudumuturraren goraka mundu mailan, izan leku ezberdinetan gertatzen ari diren imperialismoaren kolpeak, izan Palestinan, izan Kurdistanen, izan Venezuelan, eta mundua hankaz gora dagoela nolabait, eta horrek lurralde bakoitzean desberdin kolpatzen duela, eta hemen Euskal Herrian ere nolabait mundu mailako kontestu horrek eragina duela, eta guk horri feminismotik erreparatzen diogula, eta nolabait orain ezagutzen dugun mundu hau ez tegula nahi, eta nolabait bestelako mundu bat eraiki nahi egula feminismotik, aipatu egun kontestu guzti hori iraultzeko nolabait, ez da. Patriarkatua ez ezik beste sistema batzuk borrokatzearen beharra azpimarratu duzue, sistema kapitalista, cis-heteropatriarkal, kolonial eta arrazista batean bizi garela esan duzue zehazki. Konplexua da halako borroka bat egituratu eta garatzea nola egin dezakegu? Bai, nik uste dut feminismotikan aspaldi esan genula, nolabait bakigula ipaturiko sistema horrek engranaje diferenteak dituela funtzionatzeko, eta nolabait zapalkuntza askotan oinarritzen dela sistema bera, eta nolabait horiek aitortu behar direla, zapalkuntza mota guzti horiek ez duela adibidez patriarkatuak soilik funtzionatzen, patriarkatuak gaur egun gure lurralde honetan funtzionatzen du arrazakeriaren eskutik, kapitalismoaren eskutik eta kolonialismoaren eskutik lotuta ere bai, eta orduan guzti horiei erreferentzia egin behar degula eta ulertu behar degula denok izan gaitezkela nolabait sujetu zapalduak, baina beste ardatz batzuekiko sujetu zapaltzaileari izan gaitezkela, eta nolabait sistemari abizen guzti horiek jartzearena importantea iruditzen zaigu, adierazten duelako nola funtzionatzen duen sistema osoak berak, baina jartzen gaituelako ere leku batean nun ardura batzuk ere hartu behar ditugula demagun arrazakerariko adibidez, pertsona txuri bezala, edo orduan hori pixka bat horri egiten dugu referentzia abizen guzti horiek jartzerakoan. Poloetarantzako tendentzia horretan, aipatu duzun muturreko diskurtso horietan kokatuko genuke diskurtso antifeministen gorakada ere? Bai, nik uste marko horretan kokatzen dela ere antifeminismoa, ez da. Beste alde batetik esan barra dago ere bai, feminismoak azken urteetan aurrera pausoak eman dituela, eta nolabait ez baian jarri duela aipaturiko diskurtso hori, eta nolabait ez baian jarri duela ere horren arteko sujeto hegemoniko hori gizon ez dureana, eta nik uste sujeto hori arrakalatzeak ere eragin duela erreakzio bat, eta nolabait feminismoak nolabait gauzak mugiarazi ditula, eta jendea horrekin, sujeto konkretu batzuk, mugitze horrekin deseroso daude, eta nolabait horrekiko erreakzio bat dela esango genuke antifeminismoa. Honekin lotuta ere gazteriari dagokionez, feminismoa aztertzen duten gizonezkoen kopuruak gora egiten duela islatzen duten hainbat inkesta plazaratu dira azken hilabete azken urteetan ere esango nuke azkena pasaden astean, Espainiako estatuari egiten dio referentzia, baina Hego Euskal Herrian ere badu isla, feminismoa manipulazio politikorako tresna bat dela, salaketa faltsuaen beste bulo hori ere islatzen zuen inkesta honek, nola barneratu dituzte
gazteriako, nola barnatu dituzte gizon gazte horiek alako mezuak, alako ideiak? Bai, nik uste aurreko galderarekin erantzun dutenarekin zer ikusia duela honek ere, ezta? Egia da, sentitu direla nolabait, leku batean orain arte eduki duten botere eta privilegio gune hortatik desplazatzeko esan diegula, ez, nolabait, eta guk eman ditugula ere aurrera urratsak eta nolabait zalantzan jarri dela orain arte beraiek zuten posizio hori. Esan barra da hori bai, gazte feministak ero gero ez da aldun dago daudela, eta orduan, zaila da esaten oraingo gazteak duela, oraingo gizon gazte horiek duela 20 urteko gizonak baino matxistagoak diren edo ez, baizik eta baita ere feminismoak aurrera urratsak eman dituela, eta ez baian jarri dutela orain arte beraiek izandako jarrerak, eta baina egia da, geroz eta oldarkorrago ere badaudela edo nolabait esplizituki ari direla oldarkorrak izaten, ez? Eta udara honetan adibidez, adibideak eduki ditugu, Demagun Laudioko jaietan gertatutakoa, ez? Mugimendu feministak jaigune batean egondako eraso bat salatzen du, estrenatokira egotzen dira ekintza bat egitera, eta publikoan zeuden gizonak oldartu, txistuka, deuseztatu, mugimendu feminista, eta bar, ez? Eta hori da kasu bat, baina ez da kasu isolatu bat, hori ikusi egu leku bat baino gehiagotan, ez? Orduan, nik uste duela urte batzuk feminismoak edo mugimendu feministak lortu zuela gauza batzuk mahai gainean jartzea, eta egon ginela nolabait, ezakit nola esan, olatuaren gainean edo, eta oso indartsu, eta nolabait lortu genuela jendartean gauza batzuk, eztabaida ezinak izatea edo behintzat leku bat izatea, eta gaur egun aldiz igual mundu mailako kontestuak eragina ere bai, eta guk emandako aurrera urratsei esker berriz ere oldarraldia etorri zaigula gainera, ez? Eta esplizituki ari direla izaten antifeministak sektore asko. Salaketa faltsuen buloara aipatu dugu aurretik, baina indarkeria matxistako oraindik ere oso presente jarraitzen du, baita muturreko kasuetan ere, azken kasua Euskal Herrian Sarrigureneko erailketa matxista dugu, pasaden otsailaren 20koa, ez dakit horren inguruan zerbait komentatu nahi zen ezaken. Hasteko esatea ez igual salaketa faltsuena beti izan dela bulo bat, eta beti izan dela gezurra. Indarkeria matxista oraindik ere gure jendartean oso presente dago, 11 forma ditu eta egunerokotasunean ikusten duguen zerbait da. Eta indarkeria matxistak entzuten ez duetenik, eta egia da beti esaten dugula, ez? Igual aurpegirik lazgarriena edo adibiderik bortitzena erailketak direla, eta zoritxarrez Euskal Herrian ere oraindik erailketa matxistak gertatu egiten dira. Pasaren urtea itxi genuen okerrez banabil 7-8 emakume eraiekin, eta aurten otsaila bukatu baino lehen erailketa matxista bat izan dugu Euskal Herrian, ez? Orduan, nik uste horri ezin zaiola beste alde batera begiratu, eta ezin dela nolabait indarkeria matxista existitzen dela ez estatu edo dena delakoa, ez? Eta ikusten dugu gainera ez erailketekin bakarrik, jaietan, lantokietan, egunerokotasunean, kalean, indarkeria matxista oso presente dago, erasoak gertatzen dira, bortxaketa gertatzen dira, eta hori ezin daukatu. Mundu feminista baterako bidean gabiltzan honetan, zeintzuk izango lirateke azken urtei begira azpimarratu nahiko zenituzken aurrera pausak, hau da, pentsat esperantzarako bide hori edo baikorrak izan gaitezen benta zentzuren batean? Nahiz eta oraindik ere indarkeria matxista oso presente egon eta erasoak gertatu, eta oraindik bide luzea eduki nolabait guk nahiko genuken eszenatoki horretara iristeko, esan barra dago ere azken 20-25 urteetan mugimendu feministak egindako lanari esker aurrera pauso handiak ere eman direla, ez? Eta indarkeria matxistaren inguruan jendartean dagoen kontzientziazioa, eraso bat zer den eta zerrez, nola lortu den horre sakontzea, nik uste aurrera urrats handiak eman direla, edo ez soilik indarkeria matxistan, baizik eta bestelako gaietan ere Demagun zaintza sistemari dagokionean, duela 3 urtez, 2023an egindako greba feministari orokorrari esker, eta mugimendu feministak zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldean egindako aldarrikapen guzti horiei esker, adibidez,
lortura ere jendartean sozializatzea, adibidez, zaintza lanak nork egiten dituen, emakumeak zenbateraino dauden esplotatuta, arrazakeria nola ze presente dagoen ere, usteet, gai askoren sozializazioan eta jende askoren kontzientziazioan urrats feminista handiak eman ditugula, eta horri esker ere, gaur egun ere segurazki indarkeria batzuk gutxitu egin dira, ez? Eta, esan bezala oraindik asko dagoen egiteko eta gorputz asko oraindik ere indarkeria egoeretan bizi dira beraien egunerokotasunean, izan lanagatik, izan etxean, izan erasoengatik eta barrez. Eta egiteke dauden gauza horien artean zeintzuk lirateke lehentasunak edo behintzat jorratu beharreko lan ildoak ezinbestean? Nik uste azken urtetako bideari jarraiki, mugimendu feministan orain arte artikulatzaileak izan diren, edo azken urtetan behintzat, ez? Bi ildo nagusi edo baitugula, ez? Alde batetik indarkeria matxistarena, hor barban gauza asko sartzen dira noski, baina nik uste hori badela lehentasunez landu beharreko gai bat, eta bestetik zaintza sistema publikoarena ere azken urtetan izan da mugimendu feministak indarra handia jarri duen hildo bat, hor barne bildu daitezkelako borroka asko ere, hitz egiten dugulako prekarietateaz, hitz egiten dugu arrazakeriaz, hitz egiten dugu instituzioaz, hitz egiten dugu gauza askotaz, eta nik uste izan daitekeela nolabait mugimendu feministak esaten dituen aldarrikapen askoren mugimendu artikulatzaile bat edo, ez. Feminismoaren debate historikoak aipatu dituzu, badaude gai batzuk, oraindik ere feministon artean, eztabaida sortzen dutenak, hor dago prostituzioa abolitu edo erregulatzearena, alokairuzko sabelak igualazken garaitan bestein batean. Badago eztabaida horietarako espaziorik edo nola sortu bestela eztabaidatu alizateko espazio horiek? Nik uste eztabaida horiek beti egon direla presente, eta adibidez Euskal Herriko mugimendu feministak jardunaldiak egin dituen bakoitzan eztabaida hori presente egon da, eta jungera urrats kontsentsuaren bidez adostasunak bilatzen irakurketetan ze terminologia erabili, ze sujeto erabili, gai bakoitzaren inguruan zer esan eta zer ez, eta nik uste guk azpimarra egiten dugula kontsentsu horiek errespetatzean, ez? Nahiz eta, noski, desadostasunak zilegiak diren eta ados ez baldin bazaude mugimendu batetik ateratzearen, noski, zilegia denez, baina ez zatiketaren izenan edo, ez? Guk ez dugu esaten mugimendu feminista zatitu denik, baizik eta Euskal Herriko mugimendu feministak aurrera jarraitzen duela eta hortikan jende ateratzea zilegia dela nolabait, ez? Eta espazioi dagokienean nik uste dut aukera beti dagoela espazioak sortzeko, mugimendu feministako asanbladak esango nuke irikiak direla, ez dira itxiak, datorren orok proposatu ditzake eztabaidak eta gero debatea, ez? Mahai gainean dago eta mahai gainean egongo dela esango nuke, eta ziurrenik ere aurrera begira Euskal Herriko mugimendu feministak sortitzaken jardunaldi, espazio eta barretan, gaia ere presente egongo dela, mugimendu feministatek ere uste dugulako heldu behar zaion gaiak direla, ezin direla albo batera begiratu eta listo, ez? Zen, jendartearen eztabaidetan eta kaleko konversazioetan presente dauden gaiak dira eta garrantzia duten gaiak dira, noski, ez? Baina, debate horiek eman behar dira modu osasuntsu batean, eman behar dira modu nolabait horizontal batean, denon artean erabakita eta barreta. Martxoaren 8an ikusiko dugu elkar beste behin ere, Helene Lopetegi, mila esker Hamaikara etorri izanagatik. Mila esker. Eta gaurkoan, martxoak 3ko biktimei omenaldia egiten jarraiki, Idoia Asurmendiren Amets berriak abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela, informazioa zabaldu nahi izanez gero. Gu bihar izango gara berriz ere bueltan. Mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Kanta batek askal lezake urtetan gordetako mina azaldu aldaitezke bost bihotzen zauriak memoria taupadatan.
Pala baten hotxarrotz martxokotza gure ahots. Berunezko oroitzapenetan, odoltanten orbanetan, erein aldaitezke urrezko hasiak, elkartasun ariak, argia dakarten iraganak. Kanpai hotxak iragartzen bizitza, bost aupada gaur 11 dira. Martxoak 3aren memorian, zauritik jaio dira amets berriak. Herritik jaio dira amets berriak, amets berriak.